Kaixo, ni Peio Goikoetxea Goiogana naz eta hemen zagozien ere etxian. Txirrindulari moduan azkenian bizitza oso hain dut, ez? Txikitatik esaten genuen ikastolan txirrindulari izan nahi gendula, bai nik eta bai anaiak, beste jende askok futbolista izan nahi dau, beste batzuk medikuak, eta guk txirrindulari izan nahi genuen, ez? Eta txikitatik hori izan da, ez dakit helburua, baina bai ametsa, ez? Bai, ibilbide guzti hori mailaka junda, ez? Hasieran jolas bat moduan hartxozu, lagunekin eskoletan, gero kadetetan ja ikusten zara urrian, euskal selekzioakin aste bururo juten ginean korritxera, ez? Garai hartan ziklokrosian batez be, hartzen genduen Euskalteleko autobusian juten ginean gainera, selekzio guztia, maila guztietako txirrindulariak eta ziklokrosa korritzen genduen aste burutan eta ostiral askotan eskola galtzen genduen, ez? Baina niretako bizipen guzti horiek oso aberasgarriak izan zian. Fonremeunean altuerako entrenamendua egiten Bizkarra eta Iturriakin eta Maialen dituz ostan, ez? Esaten positibo izan zala. Eta, klaro, nik pentsa honean hasiera baten COVID-an positibo zala, eta esan etxan, egon lasai jungo naz gurasoen etxera, etorriko naz baserrira, eta zu egon etxian lasai, eta ez da positibo COVID-ana, aurdun nahu, ez? Eta momentu horretan bizitzak aldatu ditxotxu, ez? Argi nekalako, lehen txirrindulari nintzen bezala, orain aita nintzala, ez? Momentu batetik bestera prioridade horiek aldatu inzian, eta nahiztanik pentsatu, halko nebala txirrindulari izan, egoerak esan zoztan ez, aita izateko momentua zala eta aldaketa bat egin behar zala oin arte bizikletan bakarrik ibili nintzen, eta hain tokatzen zen ametsen aita izatea. Ipatu neban sare sozialetan txirrindulari txalagako nebala Frantziako klasiketan, azkenengo lasterketan, eta hortik 3 ordutara laboral kutxa handeia jaso neban, handerrek deitzu zoztan eta esan zoztan. Hurren urtean nerekin nahi zaitxut aldian eta Itorre zurekin jarriko da kontaktuan, ez? Eta momentu horretan nahi neban lasaitasun hori guztiz aldatu zen, ez? Eta horren arira jarraitu dut txirrindularitzan munduan, gehixen gustatzen gatala dana, baina beste modu batera.